Bideo honetan ikasiko dugu desberdintzen sistemak, jakiteko noiz daukaten soluzio bat, noiz infinito soluzio eta noiz ez daukaten soluziorik. Sistemak izan behar dira sistema linealak, eta bi adibide hauekin saiatuko naz azaltzen. Lehenengo kasuan, beti egin beharreko lehenengo pausua izaten da, ekuazio guztiak eskate egokitu hau da. Ez ezagunak atal batera pasa eta gai libreak bestera. Kasu honetan, I hau ona ekarriko genuke, eta beste 6 hauek ona eta 5 ona. Eta geratzen da, x gehi bi berdin 4, eta 3x gehi 6 berdin 12. Zuen konprobatu. Bi ekuazio hauek, fikaten bagazari, proportzionala dira. Hau da, hemen, biderure eginez lortzen dira xak, bardin iak eta bardin gai libreak. Horrez esan nahi dau? Ekuazio bardinak direla. Hau da, soluzioak bardinak dituztela. X eta I bikote bat betetzen badau x gehi bi berdin 4 dala, bikote horrek ere beteko dau 3x gehi 6 berdin 12 dala. Eta bikote hauek infinitoak izango dira. Zehazkin finean, bi ekuazio kibiarrean ekuazio bakar bat daukagu. Horren, kasu horretan, hau da, ekuazioak proportzionala direnean osorik, deitzen da, sistema bateragarre indeterminatua eta infinito soluzio ditu sistema honek. Bigarren kasua. Bigarren kasuan, lehenengo pausua gauza bera. X eta iak alde batera eta zenbakiak bestera. Zotan, x keni berdin minus 5, eta hemen, 7x kenidu x lau x, eta minus i kenidu i minus lau i, eta mazazpi bestalera minus amazazpi. Orduan, ekiko dugu, x keni berdin minus 5, eta lau x ken lau i berdin minus amazazpi. Hemen, fijatzen bagara, ez ezagunen zatiak proportzionala dira, hau da, xak lortzen dira bider lau eginez, eta iak ere bider lau eginez, zati hau gertatzen da. Beraz, xen eta iren zatiak proportzionalak badira, batera betetzeko, hau da, amengo soluzioren bat, amengo soluzioa izateko, derrigor, hemen izan beharko zan proportzionala bebai. Baina, hori ez da gertatzen, hemen ez da proportzion bardina egoten. Hauze gertatzen danean, hau da, x keni berdin minus 5 bada, eta horren lau aldiz, ez bada honen lau aldiz, hori ezinezkoa da. Beraz, hauek biak batera ezin dira gertatu. Sistema da batera ezina, eta ez du soluziorik. Zeran desberdin du, hemen dago infinito soluzio, hemen ez du soluziorik, baina noiz daukagu soluzio bakar bat. Begira, soluzio bakar bat, parkatu, daukagu hau gertatzen dania. Ditugu ja, ez ezagunak alde batean eta gai librea bestean, hori gogoratu lehenengo gauza, eta azten gara behiratzen. Xak bideriru eginez lortzen dira, baina iak ez dira lortzen bider minus iru eginez, bider iru eginez parkatu. Ez dira proportzionalak. Hori gertatzen danean, bi ekuazio hauek, ekuazio bakoitzak planteatzen dau baldintza desberdinak, x eta ik betetzeko. Orduan, sistema izango da bateragarri determinatua eta soluzio bakarra izango da. Beraz, zetan fijatu bigara desberdintzeko. Ez ezagunak alde batean ditugunean eta gai libreak bestean ditugunean, konprobatu behar dugu, ea, alde batetik, ez ezagunen zatia proportzionala dan, eta ea proportzio berean dagoen gai libreak. Ez ezagunen zatia proportzionala badira biak, eta gai libreak ere proportzio berean badaoz, sistema bateragarri indeterminatua da. Ekuazio osoak proportzionala badira, infinito soluzio, sistema bateragarri indeterminatua. Ez ezagun zatia proportzionala badira, baina gai libreak ez badaude proportzio berean, sistemak ez dauko soluziorik eta sistema batera ezina da. Eta maitzeko, ez ezagunen zatia ez badira proportzionalako da, isak eta iak ez badaude proportzio berean,
sistema bateragarri determinatu izango da, eta soluzio bakarra izango da. Orain, beste gai bat da, zelan kalkulatzen diren soluzioak. Eta gogoratu horretarako, pasaren urtean ikustako metodoak aplikatuko ditugula. Laburketa metodoa, ordezketa metodoa, eta bardinketa metodoa.